gurekin dira Bizkaitik Bilbotik Airu taldeko lagunak. Arratsaldeon. Zer moduz da? Bueno, izue, kontzertu eskaini duzue, gaurkoan zuek zabaldu duzue, ia esango dugu gaurko jardunaldia, hemen zaudete eserita, momentu hau, kontzertu eman ostean, asuntoa asimilatu duzue, nola ze gorputzaldi duzu oraintxe bertan? Subidon, la verdad. Bai, nahiko lasai orain, kontzertua ondo atera denez, eroso eta disfrutatzeko goekin. Azuen kasuan etxean zaudete, Bilbon zaudete, halako festival batean jotzerako garaian, zuen gertuko lagunek esaten dute, animatuko gara jaialdira, naiz eta sarrera garestia izan. Kasu horretan prest daude baita sarrera ordaintzeko zuek ikusteko? Pare bat invitazio ere eman ditugu, Bai, baina besteek erosi dute dituztela sarrerak eta nik uste dut, gu hor egonda imaginatzen dut, hori den motivazioa dela etortzeko. Ibonek esan duen bezala, zuek etxekoak zarete, ez dakit zuentzako jaialdi berri baten, edo BBK Live zuentzako, Bilbao BBK Live, ohiko jaialdi baten askotan izan zareten hemen? Bueno, ni birritan bakarrik egon naz, Bitan. Baina bai, oso ezaguna da, ez da? Eskenean... Bai, ni askotan egia zan. Lehenengo aldia, Green Dayekin, ez dakit 2011 edo 12 edolako zehozer, eta gero... Oso gazte izango zinen, 2011. Bai, 17 edolako zehozer, kola egiten ez dakitzen bat ordu, eta gero ja uste dut beste urteetan etorri naizela, ez dakit igual, urte batezik edolako zehozer. Banda bezala oso banda nostalgikoa, oso banda malenkoniatxu bat zarete, zuen soinua, zuen esentzia entzun besterik ez dago. Nola ezkontzen da zuen rollo hori, zigilu hori, festa girora enfokatuta dagoen jaialdi batean? Ze, karo, hemen jendea oso euforiko dago momentu batzuetan, eta zuek baduzu beste poso bat esango dugu. Hori bat egitea erraza da? Oso erraza ez da. Ez da erraza. Egia esan ere, orduaren arabera zeta antolatzen dugu, eta adibidez, pasaden astean bidan jo genuen, eta gauean izan zen, orduan, igual, abestiak aukeratzerakoan, igual, las que son más movidas, horiek ez dakit, ondo antolatu, baina gaurkoan, orduan, hori bostetan edo bosterdiretan edoan, uste dut espazioa dagoela, nostalgia hori hor egoteko, eta gero ja azkenengo 3-4 kantak, gaina gehiago jartzea hortik. Hala ere zuek, jotzera etorri zarete, baina hemendik giratzeko asmoa daukazue, eta daukazue zer ikusteko asmoz. Kontzertuak diozu? Bai. Beste kontzertuak, Alcaraz Norte, baina ezin dugu. Gure erruz esan edo duzu, ez da? Bai. Begira, gero hemen izango ditugu, beraz, eurak ezagutzeko aukera izango duzu, hemen pixka gehiago geratzen bazarete. Deskarga egin behar dugu lokalera, orduan. Baina gero Always bai ikusiko dugu, ez da? Always, Louis Hoffman ere, Jungle, eta gero basoa. Bai, basoa, eta nik ez dut ezagutzen, baina zen dirate Floating Points oso ondo dagoela. Eta diskoa iragarri du gainera, urrengo hilabatxo batetarako, beraz. Basoarena, egia da, asko aipatu dugula, baina ez dugula ondo azaldu basoa gunea zer den, eta igual komeni da gure ikusentzulei eta entzulei adieraztea basoa hori asko aipatzen dugu gure gune favoritoa da. Zuek Airukoek nola definituko zenukete txoko hori, badakigu txoko iluna dela, baduela magnetismo berezi bat, kea, argiak... Harrapatzen zaituen zona bat, denbora osoa hor egoteko ez da, nitzako, Baina, bueno, pare bat ordu edo, un poquito de tecnazo ahí, bailar un poquito, ¿no? Bai, niretzako esango nuke dela leku bat, zuk ikusi nahi duzun kontzertuak ikusi dituzunean, cuando estás tranqui, orduan, basoara joaten zara, eta, nahi baduzu edari batekin edo edari gabe, eta hor egongo zara, como disfrutatzen eta lasai, eta, beste gunean lagun batekin hitz egiten genuen Climax pelikularen rollo hori ikusten dela ere. Eta nolakoa da Bilbao BBK Liveen jo behar duen talde baten eguna? Zuek ze ordutan etortzen zarete ona eta zenbat denbora pasatzen duzu dena antolatzen, dena prestatzen soinu probak egiten, hori nola doa? 3 heldu gara, uste dut. Gainera etorri gara Pirineo zuretik. Zuzenean zatozte? Bai. Han lo egin dugu eta etorri gara, heldu gara 3 edo, eta deskarga, montaia eta gero proba, soinu proba. Pare bat ordu lehenago delako zeu. Bai. Hau den egin duzue con lo bueno y con pena, esango dugu, ez da? Zuen diskoa dioen bezala 13 kanta, eta egia da, oso txalotua izan den diskoa dela hau, eta belaunaldi berriko euskal estenako erreferente batzutan bilakatu zarete oso denbora gutxian, esan barra dago. Halako titulo pomposoak nola hartzen dituzu zuek?
de ser una intensa, ez dakit. A ber, azkenean tituloa, hori, titulak izaten du, baina niretzako da, iraganeko, ez dakit, momenturen batean pentsatzen duzunean beti dagoela nostalgia hori, pues lo bueno, eta gero pena, pues azkenean gauzak amaitzen direnean, pena baten duelako. Egia da, zuen estilo horretan, hemen Euskal Herrian behintzat ez genuela horrelako ezer ezagutzen. Zuen inspirazioa, zuen iturriak zein dira, nondik edaten duzu zuen musika egiterako orduan. Imaginatzegu, hemendik kanpoko gauzak ere kontsumitzen dituzuela musikalki, zuen musika sortzeko, ez? Bai, galdera hau erantzuteko beti, azten zaizkit taldeak, baina esango nuke, Britpop edo, orain ez dut hainbeste ere entzuten, baina nerabean nintzenean Arctic Monkeys a tope, King Krul, ez dakitolako indie pop rock... Smiths igual baita ere, The Smiths... Bai, baina, bai gustatzen zaidala, baina ez dut asko entzuten, orduan ez dakit, baina bai, rollo hori da. Mundu hortara, ez da? Airu taldeko lagunak gurekin gaurkoan, hemendik segidan nora zoazte? Ea Alkalan horta harrapatzen duzuen, edo azkenengo horretara, edo... Igual, La Vida Cañón entzuteko aukera izango duzu, nik uste azkena joko dutela, hori seguro. Hit hori da. Airuko lagunak eskerrik asko tortzegatik, demora eskaintzegatik, eta ondo pasa jaialdian, atxeen hartu, Pirineo Sur, Bedeka Live, eta, igandea zuena da. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Zure musika